Se menea la flor de Patilla, así se menea la mujer de Barranquilla. Tamarindo seco, se le cae la soga, agua derramada, no hay quien la recoja. Tamarindo seco, se le cae la soga, agua derramada, no hay quien la recoja. Ventana sobre ventana una flor, sobre la flor Nicolasa, sobre Nicolás el sol. Tamarindo seco, se le cae la soga, agua derramada, no hay quien la recoja. Yo no soy de por aquí, yo soy... Hainbat ekitaldi antolatu ditugu, ekintza ugari daude asteburu honetan gure herrian, eta herriko talde eta eragile desberdinak antolatutako inauteriak izango direla aurtengoak. Hainbat berritasun ere badaude, nobedadeak ere badaude oraingo hontan. Gazteria Sailak lehen aldiz gaztelekuan 12 eta 16 urte artekoen lehiaketa bat antolatu du eta gaia izango dute tribus urbanas edo, erderaz ezagutzen ditugun tribu urbana horiek. Eta gero bestetik horri jarraipena emanez egongo da jaialdi bat karaokeakin eta meriendarekin ere bertaratzen direnei. Lo que vamos a hacer es repartir 3.000 narices de payasos que en el establecimiento ya repartirán entre su clientela. Y luego ya para el sábado, decir que va a haber una kalejira de 6:30 de la tarde a 8 de la tarde, y a las 6:30 hemos pensado, bueno, se va a hacer un concurso de disfraces que puede ser a nivel individual o puede ser en cuadrilla, como se quiera, y va a haber 3 premios. El primer premio son 300 euros, el segundo premio son 200 euros y el tercer premio 100 euros. Este dinero es para gastar en los bares de la asociación. Pixkat ja animatzen gean, antolatu dugu, larunbatian, pentsatu gendu ningo gendula afai bat, danok, juten ginenak, gehienok behintzat mozorrotuta ia juten ginen. Oain zuhurra eman diguenez, guk eramango ditugu batzuek hara partitzeko, juten dianei emateko, mozorrotu gabe juten dianei. Eta ja, pixka bat animazio pixka sortzen da, dugu afaia 8:30 eta gero izango dugu dantza. Pentsatzen dut jendia animatuko dela, gu behintzat animatuta gaude, eta ia bestiak ere hala juten dian. Eta Zarautzen hasten dan pixka bat hori, pixka gehiago animatzen festa hau.